Gari bilketa egin zuten atzo Tertangan. Errepide ertzeko zelaietan bildutako fardoak zehetu zituzten auzolanean. Goiz osoan zehar aritu ziren herritarrak lanean edota bilketa ikusten. Hain zuzen, duela 50 urteko makinekin segatu zuten belarra, fardoak pilatzeko ondoren. Behin belarmeta osatuta, makinean sartzean datza prozesua, bertatik garia ateratzeko. Auto eta jende andana batu zen jarduera ezagutzeko asmoz. Indarrak berreskuratzeko txosna jarri zuten. Horren bestez, jasota geratu da aurtengo guzta.